Cocia.info. Jakin ahal izan dugunez, dela bi aste Erriberri parean 121 errepidean hiltzen persona lanean ari zen. Zehazki Osasunbideak Odolbankurako azpikontratatutako garraio enpresa batean, Transportesoko enpresarentzat, eta zentzu hortan lehenik eta behin eskatu nahi dugu lan istripu gisa hartu dadila ezbehar hau. Eta hortik aurrera eskatzen dugu egin dadila behar den ikerketa sakon bat argitzeko zer gertatu den eta argitzeko gehien bat Osasunbidea eta azpikontrataren artean egon daitezkeen koordinazio hutsuneak. Zergatik langile honek bere kotxe propioarekin gidatzen zuen edo hori ematen du izan dugun informazio eskasarekin, zergatik joaten zen errepide nazional batetik eta ez autobiatik, ea enpresa okonek enpresak bidesariak ordaintzen zituen, ea diru publikoa jasotzen zuen eta zergatik Osasunbideak eta administrazioak jarraitzen dituzu kontratatzen olako zerbitzuak jakinda baduela dirua eta kapazitatea olako zerbitzua bera asumitzeko. Orduan, bueno, hemen gaude salatzen istripu hau ikertu dadila eta lan istriputzat aitortua izan dadila eta Osasunbidea bere erantzunkizuna hartu dezan eta subkontratazioarekin amaitzeko zerbitzu publikoetan. Salatu nahi dugu nolabait privatizazioa eta externalizazioa erabiltzen direla etekinak handitzeko langileen lan baldintzen kontura. Kasu honetan Osasunbideari esaten diogu ardura ez dela azpi kontratatzen eta orduan eskatzen diogu, exigitzen diogu kontrolatu dezala azpi kontratetan plantillen segurtasun baldintzak betetzen direla eta betetzen ez direnetan eskatzen dioguna da berriro ere kanporatutako zerbitzu publiko horiek bere gain hartzea. Eta bukatzeko aurten Nafarroan beratzi hildako ditugu honezkero lan istripuan, hauetatik gehienak errepidean, eta zentzu hortan hemen gauden sindikatuok eskaera zehatza egina diogu Nafarroko gobernuari gurekin bildu eta proposamen zehatzetaz hitz egiteko, gobernu honek ez digu erantzun ere egin, eta zentzu hortan eskatzen dioguna da, utz dezaiola beste aldea begiratzeari, utz dezala alde batera elkarrizketa soziala, erabat klientelarra eta ezeraginkorra dena, eta elkartu dadila gurekin hitz egiteko gure proposamenetaz, eta zehazki errepidetan ematen diren lan istripuak murrizteko neurrietaz.